Goizeko 9:23 dira, asteazkenero bezala ekonomia munduko albisteak jorratzeko tarte bat hartu nahi dugu. Gaurko gonbidatua Mari Jose Aranguren da, Orkestra Institutuko zuzendaria. Mari Jose, egunon. Egunon. Eta gaur eguerdian aurkeztuko duten proiektu baten lehen zertzeladak ezagutzeko moduan gara Euskadi irratian. Eusko Jaurlaritzak eta Garapen Elkarteak gazte kualifikatu eta langabei laguntzeko proiektu aurkeztuko dute eguerdian. Azilan izena jarri diote eta 20 eta 35 urtera bitarteko gazteak dira programa honek lagunduko dituenak. Aurkezpena berez esan bezala eguerdian egingo dute, baina proiektua sustatu duten Garapen Elkartetik Euskadi irratiarekin hitz egiteko tarte bat hartu dute. Oiane Justosek hitz egin berri du beraiekin. Fernando Negreda daukagu Garapen Elkarteko presidentea. Negreda jauna, egunon. Kaixo, egunon. Prestakuntza maila handia izanagatik lan merkatuan sartzeko eragozpenak dituztenak lagundu nahi dituzue. Esperientzia eza eta enpresek eskatzen dituzten zeharkako kompetentzia eta gaitasun falta dira arazo nagusiak. Adibideak jartzen ditzake? Bueno, bai, adibideak egunero ikusten ditugu gure munduan, ez? Hau da, adibidez, bere ikasketako imailako ingeniero bat bukatu dituela, eta ikusten dugu, alde batetik gero bere lehenengo esperientzia izateko oso zaila duela, ez? Eta baita ere, seguraski ezagutza tekniko maila handia lortu duela, baino egia da, behar bada lan taldean aritzeko ohiturarik ez daukala, edo helburuak kudeatzen lan egiteko esperientzarik ez duela. Orduan, hori dena ezagutu behar da, eta gainera gero eta gehiago ikusten ari da, nola enpresek gaitasun horiek eskatzen ari dira. Eta okerrezpanago enpresa batzuen kexu ere bada, edo kezkare bada gaztei ikusi dietela nolabaiteko ekimen edo iniziatiba falta, ezta? Hori da, ekimen edo iniziatiba falta. Askotan enpresek ezartzen dute, bai, oso prestatuta daude, behar bada gure historian zehar sekulen izan ditugun gaztei prestatuenak, baina beti aipatzen dute gauzen jarrera. Nahi dute jarrera proaktiboa izatea, behaik autonomoak izatea proiektuak garatzeko, eta hori da gehien bat aipatzen dutena, bai. Laguntza personalizatua da Garapenetik eskaini nahi diezuena. Hemen ere adibide batzuk jarri beharko genituzke, nola lagunduko diezue adibidez komunikazio ahalmena hobetzen edo taldeak kudeatzen? Bueno, hor plantetzen duguna da banan-banako ibilbide bat markatu, ez? Bakoitzaren ezaugarrien arabera. Orduan, lehenengo fase batetan, guk lehenengo fase horretan aktibatu deitzen diogu, coach baten laguntzarekin, landuko dituzte lehen aipatu dituzun gaitasun horiek, ez? Egingo dira saioak, bai saio individualak eta baita ere taldekakoak, gaitasun horiek lantzeko. Gero bigarren fase batetan saiatuko gera lehenengo esperientzia hori ematen ja enpresetan. Badaude hor 3 bide desberdin esperientzi horiek lortzeko. Alde batetik lanekin deitzen duguna, hau da prestakuntza praktiko bat izatea, baino ja lanpostu zehatz batetan, gero aukera izanik, gero lanpostu horretan jarraitzeko lanian behin prestakuntza garaia bukatzen duenean. Bigarrena izango litzateke praktikak, ez? Praktika betiko, praktikak izatea. Eta hirugarrena deitzen dioguna talentu iesa, eta hori oso berezia da, hau da, saiatuko gera enpresetan detektatzen etorkizuneko proiektuak, baina normalean denbora faltagatik edo baliabide egokin faltagatik baztertuta geratzen direnak, eta enpresa horiei emango diegu aukera proiektu horiek garatzeko, baino gazte batzuk txertatuta proiektu horietan eta enpresa horietan. Badakizu zenbat gazte izaliteken azterketarik egin duzu jakiteko zenbat gazte dauden azilan proiektu honekin laguntza jasotzeko moduan? Bueno, a ber, jasotzeko moduan guk kalkulatu dugu, momentu honetan komunitate autonomoan egongo dira 150.000 inguru langabetu, pixkat gehiago, hoien 25% gazteak dira, eta hoien erdia goi mailako ikasketak egin dituztenak. Bai? Orduan, gutxi gora bera daude 15.000 inguru, baina proiektu
proiektu honen bitartez gutxi gora bera izango dugu aukera 5.000 gazte parte hartzeko komunitate autonomo osoan. Bueno, hobeto esan da, proiektua martxan jarriko den 20 eskualdetan. Eta enpresak ze laguntza jasoko dute? Parte hartzen baldin badute eta esperientzarik ez duten gazte horiek kontratatzen baldin badute? Bueno, berez, kontua da, laguntza da, azkenean baliabide hoiek erabiltzeko aukera izango dutela, eta guztiz doainik izango dela, bai enpresentzako eta baita ere gazteentzako. Eta noski aterako duten balio erantzia da, aipatutako proiektu horiek aurrera ateratzeko aukera izango dutela, edo baita ere gazte prestatu horiek ja beraien enpresetan sartzeko aukera izango dutela, baina behin egokituta daudela ja lanpostuetara. Zer arlotako enpresak izango dira, begiz jota dituzu zeintzu diren sektoreak? Pues sektoreak, gehien bate saiatuko gera enpresa industrialetan txertatzen, ez? Baino ez dago sektore zehatz bat, baizik eta berez guk garrantzi gehiago ematen diogu etorkizuneko proiektuak izateari, sektoreari baino, ez? Baino bai, gehien bat industrialak segurazki izango da. Hori aldatzen jungo da eskualdez, zeren eskualde bakoitzaren ezaugarriak eta ekonomia desberdinak dira. 20 eskualde esan duzu, egun hauetan prensan irakurri dugu eta ez da albiste berria, enpresak eskatzen hasiak direla, urte gutxi barru langile kualifikatu falta izango delako eta espero dutelako. Garapen agentzian, zuek enpresekin harreman zuzena daukazuenez, hori ere esan dizuete hori ere jabetu zarete edo detektatu duzu arazori dagoela? Bai, egia da aurre ikusten ari dela, baina horregatikan nolabait kontraesana da eta horren kontare borrokatu behar dugu ikasle kualifikatu horien falta egongo dela entzutea eta aldi berean kualifikatu den batzuk kanpora joan behar izatea, hemen aukerarik aurkitzen ez dutelako, ez? Baina bai, egia da erronka horri ere erantzun behar zaiola, kasu honetan eta proiektu honetan besteari nediogu erantzun, hau da gutxienik kualifikatua daudenak hemen geratzeko eta profesionalki garatzeko aukera izan dezaten. Fernando Nebreda, Garapen Elkarteko presidentea, eskerrik asko eta beste bat arte. Bai, eskerrik asko zuei, agur. Esan bezala gaur aurkeztuko dute Jaurlaritzak eta Garapen Elkarteak gazte kualifikatu eta langabe hoiei laguntzeko proiektua Azilan izena jarri diote, eta esan bezala 20 eta 35 urtera bitarteko gazteak dira programa honek lagunduko dituenak, eta aipatzen zuen Negreda jaunak izan litezkela 5.000 inguru, ez, Mari Jose? Bai, nik uste... Zer iruditu zaizu? Bai, proiektua interesante iruditzen zait, nik uste Fernando adierazi duen bezala, bi arazo nagusi di aurre egiten dio, ez, esperientzia ezari, eta hainbat zeharkako kompetentzia eza lantzeari gazteengan. Nik uste bietarako badagola beste erronka bat, ez? Aurrera begirata da. Azkenan, bai zeharkako kompetentzia hauek, adibidez gaitasuna izatea, proaktibitate ukitzeko, proiektuak lideratzeko, taldeetan lan egiteko, bai talde multikulturaletan eta bai bertakoekin osatutako taldeetan eta gaitasun guzti horiek eginez jasotzen dira, ez? Eta orduan nik uste dut prestakuntza prozesuan dauden bitartean gazteak garrantzitsua dela aukerak izatea beraiek kontekstuak izateko hoiek aplikatu izateko, ez? Eta horretarako nik uste prestakuntza dualak adibidez aukera asko ematen ditula, ez? Orduan nik uste prestakuntzaren inguruan reflexio bat daukagu egiteko baita ere kontzeptua ezagutza teknikoak jasotzen ari diren heinean gure zentruetan, bai unibertsitatean, lanbide heziketako zentruetan eta gazteek ona litzatekela aldi berean aukera izatea kontzeptu horiek aplikatzen joateko, taldetan lanean hasteko eta barrez, eta hor aplikazio horietan ikusten dituzten arazoekin berriro eskolara, unibertsitatera etorri eta ikusi ze kontzeptuk laguntzen dien arazoei aurre egiten, ez? Orduan, bai. Interesantea. Ikusiko dugu guardian xetasun gehiago ematen dituzte, baina momentuz esan bezala guri aurreratutakoetatik klabe nagusiak horiek lirateke. Galdetu nahi genizun laboral kutxak mai gainean jarri dituen datu hoien inguruan. Eta aipatzen zuen 2024 urtea bitartean 300.000 lanpostu sortuko direla Euskal Autonomia Erkidegoan, gehienak 180 jubilazioekin utzik geratuko diren postuetan.
Ez dakit epe luzera begiratuta, Mari Jose, ze arlotan ikusten duzun zuk beharko direla langileak? Nik uste txostenean bertan ere azpimarratzen da, alor desberdinak azpimarratzen dira, baina nik bat garbi ikusten dut industria. Gure ekonomian industriak pisu handia du, eta horra saltzen da hainbat ingenieritza, hainbat industrian behar diren gaitasunetan zuloak geldituko direla. Nire ustez hala ere, jubilazioengatik ordezkatuko diren lanpostuek ez dira orain dauden berdin-berdinak izango. Hau da, beharra baita ere, segurazki evoluzionatzen joango dira, industria bera evoluzionatzen di joan einean, ez? Nik horrek uste pixkat ekartzen zidan galdera burura, ez? Txosten hau irakurtzeak zan, ikusten dugu alde batetik pertsonak gain kualifikatuak daudela, Bai. Ez, hori azaltzen da txostenean, bestalde merkatuak edo enpresek eskatzen dituzten hainbat lanpostu betetzeko behar diren kualifikazioak ez ditugula kubritzen, baizik justo dauden kualifikazioiek horiek ez dozkatela, eta bestalde dago pertsona beraren aukera, askatasuneko aukera, zertan lan, zer izan nahi duen, ez, handitan. Orduan, nik uste garrantzitsua dela pertsonak bere aukerak egiten dituenean, ikasketa aukerak eta konstiente izatea, nun izan ditzaken aukera gehiago etorkizunean, baina ez dakit merkatuak edo dauden beharrek markatu behar duten guztiz, egiten dugun eskaintza zentroetatik eta edo baita ere oso kontutan izan behar da, pertsonak zer nahi duen, ez? Azken batean pertsona horrek izan nahi duenak etorkizunean, hortan ikasten baldin badu gero, igual horretan berak sor dezake, ekintzailetasunaren bidez ere enplegua, proiektu berriak eta barrez. Bai da paradogiko aipatzen zenuena, gertatu liteke gain kualifikatutako langile asko izatea eta merkatua ez egotea prest kualifikazio horri erantzuteko, ez? Edo alderantziz, behar duen kualifikaziora egokituta ez dagoen prestakuntza maila izatea langile hori. Hori da, ez daki, izan daiteke industria. Eta hori nola konpontzen da? Nik uste gauza bada merkatuak, demagune, egin diteke azterketa, merkatuan etorkizunera tendentzien arabera zeratako kualifikazioak beharko direla ikusten dugu, ez? Eta enpresekin da, hor badaude ere talde batzuk, Eusko Jaurlaritzan badago orain talde bat, manufaktura aurreratuko prioritatean lanean ari dena ze kompetentzia beharko diren industrian etorkizunean, ez? Orduan, hori aztertu, eta esan, gure prestakuntzako zentruetan, unibertsitaten eta eskaintza hoiek egingo ditugu. Baina gero dago aukera individuala. Zuk eskaintza hoiek egin arren, pertsonak aukeratzen dutena, ingenieritzan baldin mauzkatzu 200 plaza, eta 150 bakarrik egin nahi du, eta aldiz, ikusten dugu etorkizuanean, ez dakit, kiroleko ez dakizein alorretan ez dala inbesteko eskaria egongo, baina pertsona individualak hori ikasi nahi du, ez? Orduan hor, dago baita ere bakoitzaren aukera pertsonala, ez? Zer ikasi nahi duen etorkizunerako. Eta ekintzailetasun hori bultzatzea. Daukagun gero adin piramidari gero ze konponbide eman behar zion etorkizunean horretaz ere pentsatu beharko da, ez dakitari garen izketan langile etorkinak erakarri beharko diren, edo zer egin liteken, ez? Hor alde batetik, bertakoekin kubritu daiteke, parte bat, baina baita ere, egon daitezke, atzerritik etorri daitekeen langile multzo bat, ez? Baina hor ere garrantzitsua da, pertsona horien kualifikazio maila egokitua izatea pixkat dauden, gure merkatuan dauden, edo gure enpresetan dauden beharretara, ez? Hitz egin dezagun beste txosten bati buruz, hori laboralkutxak aipatzen zuen txostena, 2024ari begira, 300.000 lanpostu izango direla, beti ere gehienak jubilazioen utxitatik datozenak, ez da beraz lanpostu berrien sorrera, baizik eta gehien bat utxunoietatik kubritu beharko liratekenak, eta gero badago beste txosten bat, zurekin aipatu nahi genuena, Financial Times egunkariak kaleratu duena, eta dio Euskal Autonomia Erkidegoak atzerriko inbertsioa erakartzeko puntu sendoak badituela eta zeintzuk diren nabarmendu du, tamaina ertaineko erregioi buruzko txostena egiten du urtero, eta urtengoan dio logistika eta konexio aldetik autonomia erkidegoa dela Europako erregiorik onena, ez dakit zeitzalduen, Financial Timesen txosten honek inbertsio gileen munduan, Mari Jose. Hor, nik uste bereizi behar ditugula bi alor. Hor, aztertzen dena da, atzerri kapitalaren fluxuak
nolari diren bilakatzen. Eta hor garbi ikusten da azkeneko 2 urteetan atzerri kapitalaren sarrera Euskal Autonomia Erkidegoan handitu egin dela nabarmen. Eta beste bada, akumulatuta dagoen atzerri kapitalaren multzoa, hau da, estoka deitzen dena. Bai. Eta horretan, gure adibidez, Espainia osoan dauden atzerri kapitaletatik, Euskadin daudenak 4% suposatzen dute. Berez Euskadik Espainian daukan pisua baino txikiagoa da. Orduan, estokean, ezin dezakegu esan hemen dagoen atzerri kapital kopurua hain altua denik. Naiz eta azkeneko 2 urtetan tendentzia garbi atzerri kapital hori handitzearena izan, ez? Eta nik uste hor reflexio importante bada, eta nolako atzerri kapitala da. Hau da, ze motivaziorekin etortzen da atzerri kapital hori. Atzerri kapital hori benetan konpromiso sendo batekin etortzen da hemen produkzio plantak, etorkizunean hemen lan aukerak, sortzeko eta bar, edo dator espekulazio asmoekin bakarrik, ez? Orduan, zein da zure irudipena, bide bat, ez, Mari Jose? Nik uste asko ikuspegi aukerekin datorrelare bai, baina denetikan dago. Orduan, pixkat, ia banakako azterketa egin behar da, bakoitza batean eta bestearen eragina nabarmen desberdina da, ez? Konpromiso serio daukanak etorkizunean hemen egiten duna postua bertako lana sortzeko, bertako lan izan ezkeo, horrek beste eragin badauka askoz ere positiboagoa lehiakortasunean, ez? Bai ikusten da, guk adibidez lehiakortasuneko txostenean egin genuen analizian ere, oroar atzerri kapitaleko enpresa konparatzen baldin baditugu, bertako enpresekin lehiakortasuneko indikadoretan oso emaitza onak dituztela. Orokorrean ordaintzen den soldata maila altuagoa da, ikerketa eta garapeneko indikadoretan ondo daude, oso nazioartekotuta daude, beraien errentagarritasun mailak eta barronak dira, baina ikusten da ez direla inbeste txertatzen bertako sarean. Hau da, ez dira inbeste txertatzen, zentro teknologikoekin harremantzen, klasterrekin harremantzen, eta barrez. Orduan, sustraitze konpromiso hori, ikusten da ulagoa dela, zentro hauena. Lehen Markilolan hori galdetzen genion Emersoni buruz, Irunen kokatzeak zuen garrantziari buruz, bide batez diputazioarentzat izango dira urtero 10 milioi euro zerga bidez, eta hortaz, era horretako proiektuak erakartzeko aipatzen zuen oso garrantzitsua dela bertako sare garrantzitsu bat edo sendo bat egitea, ez? Hori da. Eta nik uste hor daukaun beste erronkatxo badala, datorren atzerri inbertsio asko da, fabrika produktiboak montatzea. Oso ona litzateke, gure ekonomiaren garapenerako baita ere, enpresa horiek beraien ikerketa eta garapenetako unitateak onak hartzea. Eta nik uste hemen daukagun sarearekin, abantaila asko ditugula baita ere, enpresak beraien unitate horiek onak hartzeko, ez? Orduan, horrek ekarriko luke hemen bertan gaitasun teknologikoak eta bar gehiago garatzea, eta horrek beste eragin positibo bat izango luke beste enpresetan ere bai, ez? Orduan, horria etortzen denen enpresa bakoitzeko, ia lantzen jutea animatzen diren, ez? Ikerketa eta garapeneko inbertsioak bertan egitera edo unitatea bertarak hartzera, guretzako baita ere, erronka politia litzateke. Mari Jose Aranguren, Orkestra Institutuko zuzendaria, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Segi ondo, berehala gurekin Maialen Lujanbio.